Aste honetan Madrilen ikusi dugu Espainiako eskuinek zer respetu falta izugarria erakutsi duten gure hizkuntzarekiko, bai katalanarekiko eta baita galegoarekiko ere. Beraien izaera supremazista horren adibide garbia izan da Madrilen gertatutakoa aste honetan, eta azken finean estatuko nazioak aitortzeko ezintasuna adierazi dute. Datorren astean Núñez Feijóoren inbestidura saioa egiteko alegina eta inbestitzen egiteko alegina izango dugu. Antzua izango da saiakera hori, Euskal Herria Bilduk esan du behin eta berriro inolaz ere ez dela egongo hor, eta eskubide nazionalak eta sozialak zabaltzeko aukera leio horrei beste aukera bat eman nahi diogu. Hori da gure proposamena, hori da gure nahia. Porrota egingo du Núñez Feijóoren inbestidura saio horrek, eta ondoren irekiko dena beste eszenatoki bat izango da, eta eskuina geratzeaz aparte ere badago aukera bat irekitzen da lurraldetasun arazoari erantzuna eta lurraldetasun arazoari buruzko eztabaida irekitzeko aukera bada. Osatuko dugun gehiengoa daukagu horren alde egiteko, horren alde lanean aritzeko. Azken finean, estatu nazioen aitortzarekin bukatu beharko luken eztabaida da hau. Estatuko nazioak, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriaren aitortzarekin bukatu beharko luken eztabaida da gure iritziz, eta azken finean izaera plurinazionala, estatu espainolaren izaera plurinazional hori benetan gauzatu dedin. Euskal Herria Bildu hor egongo da, hor egongo gara, eztabaida horretan, eztabaida hori iriki nahian, eta horretarako indarrak bildu eta indarrak lotuko ditugu eta lan guztia horren alde egingo dugu. Euskal Herria, gure herria, eskubidedun herri gisa aitortua izan dadin. Horrela egingo dugu lana eta hortan saiatuko gara hemendik aurrera.